Bai, azkenien baukeu papera hona itxeko gua kopan, bakigu aurreko urtetako ibilbidea kopan ez dela izan onena, egokixena, eta bueno, aurten beste aukera bat emutu duzku, papera hona itxeko, ez? Taldia badaki noa doien, aunque ez ezagutu asko hango taldia, baina badaki zen olako intensidadea jolasten dauen, zen olako ibilbidea eruten dauen etxeko partiduetan, ez dagoela galdu partidorik, eta bueno, azkenien eurendako ilusioa da gure aurka jolastia, imaginetauten moduen, eta guretako ilusioa da kopan jarraitzia, eta partido irabaztia. Hombre, etosunien ezagutzen areritxuak beti azkenien beti aldotzu arritxu, ez? Baina uste dut intensidadiaz familiala, konzentrazioaz eta gure maila azaleratu inbio eta erakutzi inbio, ez? Bueno, azkenien ez dakit, azkenien ez dut uste orokortzat moduan hartu dikosunik, azkenien eliminita bisa ezberdinak izan die urte guztixetan zihar eta bakoitza aztertu inbiko itxuzu, ez? Baina uste dutena da, ez dakit gaur galdetuta, uste dut eta urtero galdetzosunean, uste dut beti aukegula gogua jarraitzeko, uste dutelako kompetizio politxa ala aurrera itxeko eta politxa izaten da beti bi partido bat etxetik kanpo esti etxien eta gogu eduko borra itxeko.